Kaixo! Triatloia maite dut egitasmoari esker, besorte batez emakumezkoen triatloi egonaldian egoteko aukera izango duzu. Nien eritz naz, triatleta eta txirrindularia, eta maiatzako 31 emakumeen egonaldian egongo naz, zuekin batera. Kaixo! Adriana Campoy naiz, eta aurten berriro ere egongo naiz, Ainhoa Muruarekin, zurekin. Kaixo, nire Amazo naiz, eta bain dela 2 urte egon nintzen triatloia maite dute kantoratutako emakumeen triatloi egonaldietan. Asko ikaso genuen, pila bat emakume elkartu ginen adin desberdinetakoak eta kirol maila ezberdinetakoak. Eta nik uste dut oso esperientzia berazgarri izan zela. Horregatik hemendik gomendatzei dizuet denoi zalantzetan baldin bazaudete, duda gabe apuntatzera. Kostako herri politenak ezagutu eta jende berria ezagutu ahal izango duzu. Informazio gehiago nahi duzu? Sartu, triatloia maite du webgunean edo Instagram kontuan eta hor topatuko duzu. Animaitu nahi zaituztet badanok etortera, ederto pasako gulako. Venga, ikusi arte! Animatu, agur!